Guk egiten duguna da gure sentimenduak egurrez egindako instrumentuen bidez sortutako musika adierazi. Eta zeintzuk kantak jotzen dugu zen, ba hor erizpide bat erabiltzen dugu, eta da bizkarrezurrean dardara eragiten dozuen kantak, horrek ikasi eta jo egiten dugu. Bueno, jendeak folk moduan identifikatzen gaitu, baina guk hasieratik hitz bat asmatu genuen, hitz joku bat, esaten zela gypsy, punk, folk, zerrikoia. Piskat dalako ba, bai tuti fruti egiten dugulako, ez? Ba, azkenan kantu herrikoia die, baina bueno, gure bertsio egiten dugu, punk tokeakin, ekaleko tokeakin, eta urteten den azkenean. Gibel urdina gustaten jakuz, gure moduan udazkenean ernatzen da, eta naturatik dator, eta ez da ez animali ez landara, eta gure moduko oso zer da, eta horretaz gain gibela nahiko urdin dekogulako. Yeah.